Ja, pixkat ulertzeko igual ez da erresa, ez? Baina, bai. Bueno, egun on guztioi. Gaurko agerraldi hau, kontseiluko gaien berri eman aurretik, azken eraso sexistaren aurrean gure gaitzespen osoa agertuz hasi nahiko nuke, berriro ere ezagutu dugulako Donostian eraso matxista bat gertatu dela. Gure elkartasun osoa biktimarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bat egiten du Donostiako Udalak 12etarako Alderdi Ederren deitu duen elkarteratze horrekin. Eta bueno, orain ja, kontseiluko gaiekin hasita, esan behar dut gaurko kontseiluak argi berdea eman diola laguntza lerro berri bati, enpresak babesten izenekoa, tokiko merkataritza, langile autonomoak eta lurraldeko mikroenpresak babesteko eta indartzeko helburua daukana. Ekimen hau, sektore honek Gipuzkoan, ekonomia, bueno, ekonomian, Gipuzkoako ekonomian funtsezko zeregina daukate, eta bueno, bai enpleguari egiten dioten ekarpenagatik, baita lurralde errotzeagatik eta bizitza soziala eta ekonomikoa dinamizatzeko daukaten gaitasunagatik. Programaren diseinua bera, sektoreko elkartekin lankidetzan, bueno, egin da lankidetza sendotzeko eta haien beharrei modu aktiboan erantzuteko prozesu baten emaitza da. Eta bereziki sentibera den sektore bat, bueno, ba, pixkat ezagutu eta bere lehentasunak, ba, lehen eskutik, ez, ezagutzeko helburuarekin, abiarazia. Merkataritza txikiak, autonomoak eta mikroenpresek Gipuzkoako bizi kalitaterako duten balio estrategikoa aitortzen du programa honek, eta ezin dugu ahaztu funtsezko eragileak direla bai enplegua sortzeko, baita tokiko nortasunari eusteko eta baita ere gizarte kohesioa sustatzeko. Laguntza horien bidez, haien ondoan egon nahi du Gipuzkoako Foru Aldundiak, babesa eskaini eta eraldaketa handien testuinguruan, ba, lehiakortasuna ere indartu. Programa honek bi laguntza lerro ditu, guztira, 1.500.000 euroko zuzkidurarekin. Alde batetik merkataritza txikiarentzako laguntza lerro bat, 750.000 eurokoa, elkartegintza, saltokien arteko lankidetza eta sektorearen dinamizazio ekonomikoa bultzatzeko, ba, pixkanakako ahultzea eta ingurunea homogeneizatzea, saihesteko. Eta bestaldetik mikroenpresentzako eta autonomoentzako beste laguntza lerro bat, baita ere 750.000 eurorekin, lankidetza, prestakuntza, salmenta bide berrien sorrera, merkatu ikerketa eta baita sektorearen modernizazioa sustatzeko. Laguntza hauek elkarteen bidez, bideratuko dira eta tokiko kontsumoa sustatzean eta jarduera ekonomikoaren lurralde errotzea indartzean, jarriko da bereziki arreta. Bestalde, baita ere esan, Gipuzkoako Foru Aldundiak etorkizuneko mugikortasunerako estrategian beste urrats bat, ematen duela, bere errepide sarean segurtasuna eta berrikuntza hobetuko duen ekimen berri batekin. Errepide adimenduen sarearen teknologia N bat eta A15 errepideetara zabalduko da, eta baliza berriak eta kontrako norabidean joaten diren ibilgailu kamikazeak detektatzeko sistema aitzindaria instalatuko ditu. Sistema berri horiei esker, gaitutako ibilgailuei kontrol zentroekin hitz egiteko gaitasuna ematen zaie, balizko arriskuei aurre hartzeko, gorabeheren berri emateko edo zirkulazioa modu adimentsuan egokitu ahal izateko. Ekimenak 1.350.000 euroko oinarrizko aurrekontua dauka eta 34 hilabeteko exekuzio epea. Gaur egun jada aldundiak, 27 CITS baliza ditu instalatuta, abiadura edo gaitasun handiko errepideetan, hau da AP zortzian eta AP batean,. Eta onartu berri den bigarren fase honetan, 50 CITS baliza berri instalatuko dira, esan dudan bezala, N batian eta A15 errepideetan. Ibilgailuaren azpiegituraren eta kontrol zentroen artean denbora errealean informazioa etengabe trukatzeko aukera emango duen komunikazio sare bat sortuz. Hedapen honek gure lurraldea mugikortasun seguru eta konektatuaren buru izateko prest dagoela erakusten du eta hori ere azpimarratu nahiko nuke. Errepide adimenduen alde egiten dugu, apustu teknologikoa eginaz eta segurtasunaren zerbitzura jarriz baita ere teknologia hau eta mugikortasun aurreratuan erreferente izaten jarraitzeko. Erronka argia da, lurralde aitzindaria izan nahi dugula eta aurrerapen teknologikoen erritmoa jarraitzeaz gain, bultzatu eta baita ere segurtasunaren zerbitzura jarri. Eta azkenik, Gipuzkoako Foru Aldundiak aste honetan plaza ekimena abian jarriko duela iragarri nahi dizuet. Zarautzen hasiko da hain zuzen ere. Herritarrei irekitako programa da eta plazak hausnarketa partekaturako eta topaketarako gune bihurtuko ditu plaza honek, ongizate individual eta kolektiboaren inguruan hitz egin eta hausnartzeko. Hasiera esan dudan bezala aste honetan izango da, bihar bertan, Zarautzen, eta datozen hilabeteetan, lurraldeko beste herri batzuetara ere irekiko dugu ekimena. Historikoki plazak izan dira beti, lekuak elkarrekin bizitzeko, elkarrekin egoteko eta baita ere lotura komunitarioak indartzeko, eta ekimen hau ere bokazio horretatik sortzen da. Gaur egungo gaiak jorratuko dira eta, hala nola adibidez osasun mentala edo inklusioa, kirola edo teknoadikzioak eta Why Not eta Altxaburua bezalako elkarte eta kolektiboek parte hartuko dute aste honetako plaza horretan, baita ere kirolari ezagunak, Aritz Aranburu eta Aitor Frantsesena surflariak, edo Jagoba Errekondo agroekologian aditua eta baita Aitor Furundarena musikaria ere. Saio bakoitzaren programazio osoa eta xehetasunak webgune ofizialean dauzkazue plaza.gipuzkoa.eus, kasu hontan, Zarautz. Decía en euskera que quisiera iniciar mi comparecencia de hoy condenando la última agresión machista que se ha producido en Donostia, mostrar nuestra solidaridad con la víctima y también nuestra adhesión a la convocatoria que ha realizado el Ayuntamiento de Donostia para una concentración al mediodía en Alderdi Eder. Y ya con los temas del Consejo de Gobierno, anunciar que se ha dado luz verde a una nueva línea de ayudas denominada Enpresak Babesten, con el objetivo de proteger y reforzar el comercio local, también a las personas trabajadoras autónomas y a las microempresas del territorio. Esta iniciativa nace desde el convencimiento de que estos sectores juegan un papel fundamental en la economía guipuzcoana, tanto por la contribución que hacen al empleo como por el arraigo territorial que tienen y también por la capacidad que tienen de dinamizar la vida social y también la económica. Su diseño es fruto de un proceso de trabajo conjunto y de escucha activa con las asociaciones del sector, con el fin de acompañar y conocer de primera mano cuáles son sus necesidades y también las prioridades de un sector que es especialmente sensible. Hablamos de un programa, como decía, que reconoce su valor estratégico, el valor estratégico del pequeño comercio, de los autónomos y de las microempresas para la calidad de vida en Guipúzcoa, porque son actores clave en la generación de empleo, también en el mantenimiento de la identidad local y también en el fomento de la cohesión social. Con estas ayudas queremos estar al lado de estos sectores, ofrecerles el respaldo de la Diputación y fortalecer su competitividad en un contexto de grandes transformaciones. Enpresak Babesten se estructura en torno a dos líneas de apoyo que suman un total de 1,5 millones de euros. Una primera línea de ayudas dirigida al pequeño comercio con 750.000 euros para impulsar el asociacionismo, la cooperación entre comercios y también la dinamización económica del sector, evitando el progresivo debilitamiento del mismo y la homogeneización del entorno. Y la otra línea, dirigida a microempresas y personas autónomas, con otros 750.000 euros que está destinada a fomentar proyectos de colaboración, de formación, de creación de nuevos canales de venta, de análisis de mercados y también de modernización del sector. Estas ayudas se canalizarán a través de las asociaciones. Por otra parte, también la Diputación Foral de Guipúzcoa da un paso más en su estrategia de la movilidad del futuro, con una nueva iniciativa que refuerzan la seguridad y la innovación en su red viaria. El Departamento de Infraestructuras Viarias y Estrategia Territorial extenderá la tecnología de la red de carreteras inteligentes también a la Nacional 1 y a la A15, con la instalación de nuevas balizas y de un sistema pionero de detección y de aviso de vehículos kamikazes que circulan en dirección contraria. Los sistemas inteligentes permiten a los vehículos habilitados hablar con el centro de control, anticipando esos posibles riesgos, avisando de incidencias o adaptando la circulación de forma inteligente. Es una iniciativa que cuenta con un presupuesto de 1,35 millones de euros y un plazo de ejecución estimado de 34 meses. Actualmente, como sabéis, la Diputación ya tiene instaladas 27 balizas C-ITS en las autopistas AP8 y AP1 y se transforman en un entorno experimental transfronterizo y es uno de los pioneros en Europa. Y en esta segunda fase se van a instalar 50 nuevas balizas, como decía, en las carreteras, en la Nacional 1 y en la A15, y se crea una red de comunicaciones que permitirá también el intercambio constante de información entre el vehículo, la infraestructura y los centros de control en tiempo real. Con esta ampliación demostramos que Guipúzcoa está decidida a liderar la movilidad segura y conectada. Se apuesta claramente por carreteras inteligentes, por aplicar la tecnología al servicio de la seguridad y por consolidarnos como referente en movilidad avanzada. El reto es claro, queremos ser un territorio, como decía, pionero, que no solo siga el ritmo de los avances tecnológicos, sino que los impulse y que los ponga al servicio de la seguridad. Y finalmente quiero anunciar que la Diputación Foral de Guipúzcoa esta misma semana pondrá en marcha una nueva iniciativa denominada Plaza, que es un programa abierto a la ciudadanía que convertirá las plazas en espacio de reflexión compartida y de encuentro en torno al bienestar individual y colectivo. El arranque tendrá lugar mañana mismo, 9 de julio, en Zarautz, y supondrá el punto de partida de un recorrido que visitará a lo largo de los próximos meses diferentes municipios del territorio. Históricamente las plazas han sido lugares clave para convivir, para compartir, para encontrarnos y para reforzar los lazos comunitarios. Y Plaza nace precisamente de esa vocación de abrir un espacio para hablar, para escuchar y para compartir experiencias sobre los nuevos retos que afectan a nuestro bienestar. Se abordarán cuestiones actuales como la salud mental, la inclusión, el deporte o las tecnoadicciones. Y concretamente en Zarautz, mañana y pasado, con la participación de asociaciones y colectivos como Why Not y Altxa Burua, así como deportistas, como los surfistas Aritz Aramburu y Aitor Franchesena, o Jagoba Errekondo y también el músico Aitor Furundarena. La programación completa se puede consultar en la página web de plaza.gipuzkoa.eus. Eta nere aldetik hauxe esateko neukana, galderarik edo baldin badaukazue. Te quería preguntar un poco por el sistema este para detectar coches kamikazes y tal. Hemen nota de prensan badago párrafo bat en el que dice que va a haber 15 puntos o sistemas de detención, conductores que circulan en sentido contrario, cámaras dotadas por radar 3D, aunque sea, y ez dakit irakurri dezakezun parrafo hori hor esplikatzen duena exactamente, N baten egongo dan sistema berritzaile hau. Euskeraz, erderaz? Erderaz, vale. El proyecto incluye la instalación de hasta 15 sistemas de detección y aviso de conductores que circulan en sentido contrario en puntos críticos de la Nacional 1, desde Idiazábal hasta Lasarte Oria, y estos dispositivos van a contar con unas cámaras dotadas de radar 3D de inteligencia artificial y también de reconocimiento de matrículas, y así serán capaces de identificar en tiempo real vehículos kamikazes que estén circulando en sentido contrario y activar, pues, paneles informativos para alertar a los conductores de la presencia de este tipo de conductores y para que el resto de las personas que estén usando la vía, estén avisadas y se puedan adoptar medidas de seguridad. ¿Para cuándo el proyecto? No sé si plazos, Hoy se ha aprobado en el Consejo y se estima que va a tener un plazo de 34 meses para la implantación. Bai. Bai, N bateko errepideko punto kritikoetan, Idiazabaltik Lasarte Oriaraino, kontrako noranzkoan doan, edo doazen ibilgailuak antzeman eta ohartarazteko 15 sistema instalatuko dira, eta gailu horiek, 3D radarra, adimen artifiziala eta matrikulak irakurtzen dituzten kamerak izango dituzte, denbora errealean, ibilgailu kamikazeak identifikatzeko eta gero informazio panelak aktibatzeko gai izango direnak, eta hor inplikatutako gidaria eta baita bidearen gainerako erabiltzaileak ohartarazteko. Izango da, bat koma hamabost, hogeita hamabost milioiko aurrekontuarekin eta 34 hilabeteko epean gauzatuko den proiektu bat. Momentuz N bat errepidean bakarrik. N bat eta, momentuz bai, N batean. Eta proiektua berez dago pentsatua baita ere, A hamabosterako. Eta momentuz, hor, N batean hasiko da, bai, hemen esan dudana Idiazabal eta Lasarte bitarte horretan. Besterik? Galdera bat. Aralarko zundaketak uda amaieran hasiko direla jakinarazi zuten atzo. Ez dakit aldundiak ze balorazio egiten duen. Berriro ere ikusten dugu, atzerapena dagoela, abiadura handiko trenaren garapen horretan, eta atzerapen guztiak, uste dugu, Gipuzkoarentzako, onak ez direla behintzat, ez? Gure ustez abiadura handiko trenaren azpiegitura hori guztiz estrategikoa da Gipuzkoarentzako. Behin eta berriz, Gipuzkoako foru aldundiak esan du, Nafarroarekin lotura, Ezkio itsasotikan egitea dala egokiena. Deskarbonizazioan, baita ere lurraldearen lehiakortasunean eta baita ere lurralde kohesioan aurrera egiteko. Eta beraz, atzerapen guztiak, uste dugu horren aurkakoak direla, ez? Hori iragarri zen atzo, egin daitezela lehenbailehen eta horren ondorioz, obra ere egin dadila, ez? Azkenean guk nahi duguna da, ja behingoz, abiadura handiko tren hori hona iristea, eta Gipuzkoako foru aldundiak behin da berriz esan duen bezala, gustatuko litzaiguke lotura hori Ezkiotik izatea. Sí, decía, que ayer se anunció que las catas se iniciarán en otoño y que el informe no estará hasta la primavera del 2026. Entendemos que cualquier retraso en las obras del tren de alta velocidad, no es bueno para Guipúzcoa. Nosotros, la Diputación Foral de Guipúzcoa, siempre ha apostado por el tren de alta velocidad. También hemos apostado por la conexión con Nafarroa a través de Ezkio. Creemos que es la vía más adecuada en pro de la descarbonización, también para mejorar la competitividad económica y la cohesión territorial de Euskadi. Y esperamos que, como consecuencia de esas catas, el informe técnico que se haga avale esta posición que nosotros siempre hemos defendido de la conexión por Ezkio. Y que se haga cuanto antes. Evidentemente, cualquier retraso, no sé si perjudicial, pero por lo menos no es bueno ni para Guipúzcoa ni para Euskadi. Y entonces lo que queremos es que el tren llegue cuanto antes y que no haya más retrasos. Besterik? Si desde la cadena SER añaden si cree que el informe será favorable para Ezki Itxaso. Pues no tengo ni idea cuál va a ser el contenido del informe, pero desearía que lo fuera, porque como he dicho, la apuesta de la Diputación Foral de Guipúzcoa ha sido y es clara en favor de que la conexión con Nafarroa sea por Ezkio. Estas catas, bueno, pues entiendo que serán determinantes para ese informe técnico y esperemos que esa sea la solución final y que la conexión se haga por Ezkio. Besterik? Bale, ba, eskerrik asko danoi.